Euskadiko inauterietan erreferente diren mundakako aratuzte tradizionalak bertan behera utzi ditu udalak, osasuna zaintzeko eta COVID-19ak sortutako osasun krisiaren aurrean erantzunkizunez jokatzeko. Helburu honekin erabaki du udalak herriko kultur elkartekin batera, atorrak, lamiak, dantza taldeak, txistu taldea eta txistu eskolarekin 2021ko edizioaren ospakizuna bertan behera ustea. Mundakar guztiontzat aratuzteak bakarrak dira, gure kultur ondarearen parte dira. Gure folklorerik berezkoena, bereizten eta identifikatzen gaituen tradizioa. Halan dabe, zoritxarrez, osasuna zaintzeko eta gu babesteko garaia da. Egungo osasun krisiak erantzunkizuna eskatzen dau. Horregaitik, erabaki zail hau hartu dugu, gure inauterien atzean ilusio eta lan handia dagoelako elkartentzat eta herritarrentzat. Ilusioz beteriko orduak prestaketetan, baina horton garrantzitsuena osasuna da. Eta 2022an aratuzteak ospatzeko ilusioa gordetzea. Mundakako udalatik aurtengo aratuzteak bertan behera usteko erabakia hartu dugu. Herriko, kultur, elkarte eta talde politikoen adostasunagaz. Elkarte hauek urtero buru belarri aritzen dira inauterien ospakizunetan. Gaur eguneko kasuan ez dira osasun baldintzak betetzen. Jai hauek beti ospatu izan duguzan bezala ospatzeko. Kalean, lagun arteko bazkariekin, kale jira jendetsuakaz, zaratagaz, musikagaz eta laitasunagaz. Mundakan beti egin izan dugun bezala. Erabaki gogorra eta tristea da mundakarrontzat, baina irauten duen krisi sanitarioak eragindakoak. Izan be, herritarrak babestu behar doguz, eta virusaren edapena saiestu. Pandemiaren ondorioz, bertan behera utzi behar izan da mundakako ekitaldi ezagunenetako bat Euskadiko inauterien erreferentea urtero mundakako bizilagunak hainbat egunez kalean bilduz eta munduko leku guztietako bisitariak erakarriz. Aurten zoritxarrez ez da txistularien kalejirarik izango. Ez da atorrak taldeko estudiantina ospetsua ere ez. Eta lamiak ere ez dira aterako beren kantu eta dantzekin. Mundakar guztientzat neurria oso tristea dela, baina beharrezkoa dela kalean jendea biltzea saiesteko azpimarratu du Mundakako alkateak. Prebentzio neurri gisa, Mundakako udalak herria ixtea proposatu du. Ertzainaren kontrolekaz Mundakara bisitariak ez iristeko. Sarbideak kontrolatuko dira. Batez be, ibilgailu partikular, trenen eta autobusetan. Gainera, Mundakako bizilagunei eskatzen deutzegu, herriko txoko, lonja eta antzekoetan bazkarerik ez egiteko eta ez biltzeko. Egun normala izan dadila eskatzen dugu. Ez da ospakizunetenako garaia, guztion onerako. 2022an inoiz baino ilusio handiagoaz ospatuko duguz gure aratuzteak.